Basurtoko ospitalaren aurrean bildu dira SATSE, Comisiones Obreras, ELA, SME, LAB, SAE, UGT eta AUSO sindikatuak. Ostiralero egiten dituzte kontzentrazio hauek, gobernuak aurrera eraman nahi dituen politikei aurre egiteko. Izan ere, sindikatuen esanetan Osakidetzak Madriletik datozen neurriak aplikatu nahi ditu, langileekin eztabaidatu gabe. Murrizketa hauek langileei eragiteaz gain, pazienteei eragingo diela gaineratu dute sindikatukoek, zerbitzu asko pribatizatu egingo direlako eta zerbitzu publikoak kalitatea galduko dutelako. Gaur manifestazioa konbokatu dugu, Osakidetzako lehenengo 2 mahai sektorialak konbokatu direlako, eta argi eta garbi ikusi dugulako Osakidetza aldetik ez dagoela inungo konpromisorik negoziazioa egiteko. Datozen neurriak badirudia aldez aurretik adostatuta daudela haien artean, eta ez dutela kontutan hartu nahi langileon iritzia. Ez genituzke hainbeste murrizketarik izango, eta beste aldetik ere, eta guri ere interesatzen zaiguna da, pazienteak eta senideak osasun benetan publikoa eta kalitatezkoa izan dadin. Beraz, beharrezko ikusten dute osasun zerbitzua hobetzea inolako eskubide edo kalitateri galdu gabe. Osakidetzako langileek osasun publikoa hobetzeko egunero lan egiten dutela adierazi dute, baina medioak behar dituztela horretarako. Haien burua murrizketen biktima bezala ikusten dutela gaitu dute, eta ez krisiaren errudun bezala. Osasungintza krisitik ateratzeko motortzak ikusten dute, baina horretarako medioak edukitzea beharrezkoa dela azpimarratu dute. Osakidetza aldetik eskatzen digutela orain esfortzu txiki bat, baina aldez aurretik ja eginda ditugu esfortzu horiek. Gure soldata izoztuta egon da, 3 urte jarraian 5% gutxituta, gure gabonetako ordainsariak kendu digute, eta gitxi gora bera azkenengo urtean, gure kalkulen arabera, gure potere ekonomikoa 20% gutxitu egin da. Madrileko murrizketen aurkako alternatiba bat planteatu diote Osakidetzari, eta kontuan hartzea espero dutela nabarmendu dute elkarretaratzean.